Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldun nagusiak irakasleen unibertsitate eskola berriaren inaugurazioan parte hartu du Leioako kampusean. Ekitaldian berretsi egin du Bizkaiko Foru Aldundiak EHUrekin duen konpromisoa. Horren adierazgarri aurreratu du Bilbaok datorren urtean foru erakundeak 28 milioi euro baino gehiago bideratuko dituela Euskal Unibertsitate Publikoarekin lotutako proiektu eta programetara. Jose Luis Bilbaoren hitzetan, Bizkaiko Foru Aldundia ahalegin handia egiten ari da, are handiagoa krisi garai honetan, EHUrekin lankidetzan aritzeko. Izan ere, unibertsitate hobeak etorkizun hobea dakar. Eta horixe da, Bizkaiko Foru Aldundiak eraiki nahi duena. Etorkizun hobea eta oparoagoa bizkaitar guztientzat. Foru Aldundiko sailek 2012ko prestatu dituzten aurrekontuetan 28 milioitik gora zehaztu dira unibertsitatearekin lotuta. Foru ekarpen horrekin honako hauek finantzatuko dira besteak beste. Industria Ingenieritza Teknikoko Eskola eta Mehatzeen eta Herri Lanen Ingenieritza Teknikoko Eskola, hainbat master, Plentziako itsas estazioa edo kampusaren sarrerako errepideko lanak.